Egunon, azaroak 16, asteazkena, tolerantziaren nazioarteko eguna. Gaurko egunez, 1508ko azaroaren 16an, Maria San Juan de Garonda emagina bizirik erre zuten Mungian. Ingurukoen esanetan oinarrituta herejetzat jo zuten eta era basatian torturatu zuten. Inkisizioak dokumentatu zuen garrutxa erabili zutela bere aurka, hau da, esku bat edo biak soka banatik lotu eta polea batetik pasaz tiraka torturatu zutela, besteren artean. Errudun jo, ondasunak kendu eta erre egin zuten Mungiako Andra Mari elizako kanposantuan. Mariaren ama, 50 urte lehenago, 1878an, ere erre egin zuten sorginkeria leporatuta. Ikusi berari buruz egin duten film laburraren trailerra hemengo QR honetan. Eta bideoan igual hemen ezingo duzue klikatu, baina egutegiarekin bai.